Zala, bertako proiektuak aurrera ateratzeko ezinbestekoak diren personekin eta bukatzeko hemen bertan jatetxean dastatu dezakezuen jaki goxo bat prestatuko digu Koldo Gartziak. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Ehunka lagunek bete zuten Iruñeko Gazteluko plaza atzo, baina ez Sanferminen jaiei ongi etorria egiteko oraingoan. Kontrara, Iruñeko jaietan orain arte gertatutako eraso matxistak salatzeko protesta egin zuten bederatziak jo zituenean Iruñerriko mugimendu feministak deituta. Poliziaren datuaren arabera, 15 izan dira orain arteko erasoak, baina atzoko protestan adierazi zuen mugimendu feministak 20 eraso baino gehiagoren berri izan duela. Eguerdion guztioi, 12ak pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Iruñera begira jarriko gara, atzo mugimendu feministak salatu zuen, Sanferminetan 20 erasotik gora egon direla. Poliziak emandako datuen arabera 15 izan dira erasoak, baina feministek eraso gehiagoren berri eman dute atzo gauean deitutako protestan. Bada Iruñera joango gara, bertan baitugu leire, ez dakit bertan dugun leire edo azkenean ez? Bueno, orduan jarraituko dugu, erasoen elkarretaratzearen Iruñako bideo bat dugula uste dut, okertzen ez baldin banaiz. Zoritzarrez beste behin ere, eta kasi urtero deialdi hau egin behar da, ustailaren 8an egondako eraso sexual batengatik, baina horretaz gain ere esatea eta salatzea ere horren beste eraso egon direla, 20 bat baino gehiago ja bosgarren egun honetan, ez? Eta hori da, gure nahia da salatzea alde batetik eraso sexual hori, baina baitere beste guztiak ere, batez ere azken urteekin konparatuta eta kontutan eukiz jaiaren zein momentuan gauden, asko gehitu direlako intentsitate bazuko eraso sexista hori. Eta oraingoan bai, Iruñera joango gara, bertan baitugu Leire Martinez lankidea. Kaixo, Leire? Guardian enfermo dut. Kaixo, bai. Gaurkoan, goizero bezala, kilikik eta arraldoiek hartzen dituzte Iruñako kaleak, eta guraso eta urrar mordoa hurbiltzen da bertara, ez da, Leire? Zuk erran duzu, hauxe da, guraso, aitatxi eta amatxi, seme alaba, eta gauko asero haunitz biltzen dituen, karrika dantza, goizero, Iruñeko hainbat kale zeharkatzen dute kiliki eta erraldoiek, eta gaurkoan ezpeleta jauregitik irten berri dira, justoki izan ere atxeenaldia izan dute. Atzo gainera, Sanferminen 5. eguna izan zen, eta baita herri Sanferminak ospatzeko egunare. Zosnarik ez dagoen arren, herri Sanferminak egun bakarreko alternatiba prestatu du, Baskari herrikoia, zosnak eta kontzertuekin. Nola igaro zen eguna? Festetako ekuaterera iritsi ginen atzo, eta asteburuko jendeketa gibelean utzita, nabaritzen da Iruña pixkat ustuago dagoela, eta pixka bat igual ere indarrendako ere bestetan dela. Atzo, herri Sanferminen eguna izan zen, izan ere, badakizue hemen txornak paratzeko debekua dago, eta baita ere herriko tabernako edo katakrakeko egitarauak debekatuak izan dira mehatxuen ikusten duzu hau prestatu zutenean. Errandizuean bezala, atzo herri Sanferminen eguna izan zen, bero handia egin zuen, baina horrek ez zuen eragotzi egitarau luzea, goizetik txondak ireki, Baskari herrikoia izan zen, eta kontzertuak izan ziren.
Eta atzo aipatu, bueno, ez dakite Leirerekin jarraitu dezakegun, azkenean, bai, barkatu Leire, festa giroan zaude, eta bueno, normala da. Bueno, Leire, San Ferminen 5. eguna izan zen atzo, eta baita herri San Ferminak ere, eta bueno, gainera, zu bertan egon zin, eta herritarrekin hitz egin zenuen, okertzen ez baldin manaiz. Bai, atzo saltzeoan ibili ginen pixka bat, aipatzeko da lehenik eta behin atzo egin zuen pero izugarria, izan ere Iruñan eta Nafarroako Erriberan atzo eta gaur, alerta hori eta liraian izan gara. Eta bero zapa protagonista izan bazen ere, bestak ere leku hartu zuen eta jendeak oso ongi pasatu zuen. Leire, eskerrik asko gurekin izateagatik, utzi behar zaitu goraingoan, hurrengora arte. Bai, mila esker, izan ongi. Eta ipatu dugu ezta, jende asko hurbildu zen herri San Ferminetara atzo, eta zalantzarik barik, beroa izan zen protagonista. Eta Iruñako 11. lan taldea, herritarrekin ibili zen, eta hainbat galdera egin zizkien. Superongi egon gara oso gustora. Kostatu zaigu itzala aurkitzea, baina mugitu txiringito osoa eta hemen gaude super gustora. Bai, oso gustora, janaria zegoen oso goxoa. Beroa izan ezik beste guztia primeran. Janaria super goxoa eta dena super ondo. Resaka pasatzen, giro politakin, lagun artean, primeran. Kriston beroa, baina giro ederra dugu. Oso garrantzitsua da herritik herriarentzat festak egitea eta ez bakarrik udaletxetik egindako gauzak, orduan hemen gaude atope, apoiatzen bai. Ez dugu erraztasunik eduki herri San Ferminetan egu gehiago presentzia edukitzeko, baina, bueno, faltan botatzen da ez, beste egunetan espazio hau ez edukitzea. Ez alternatiba bat izateko kulturari dagokionez, eskaintza musikala izateko, baina modu politizatu batean bebai, eta kolektiboak ere behar dutelako saretzeko eta diru ateratzeko gune hau. Horein batean egun batean bakarrik, behintzat etortzea garrantzitsua zela uste dugu. Azkenean geratzen gara alde hori gabe, ez dira gure San Ferminak egunean. Goe San Ferminetan etortzen dira kanpotik jende pilo eta gure guneak izatea garrantzitsua dela uste dugu. Geroz eta jai privatizatuagoak, geroz eta jai komertzialagoak eskaintzen dizkigute, ari dizkigute herri mugimenduaren espazioak kentzen, eta horren aurrean indartu barra ditugu eta jende aktibatu barra da herri San Fermin herrikoiei indar berria emateko eta berriz bultzada bat emateko, ze bestela kenduko dizkigute ditugun espazio gutxi horiek ere. Udaletxetik ari dira kentzen herriko gauza guztiak eta bakarrik haien jaiak dirua ateratzeko nire ustez eta ez autogestionatuta edo hori gurea den festa kendu nahi dute guztiz. Bai. Alde batetik ahul gaude, mugimendu bezala, ez? Eta bestetik udaletxeak ez du erraztasunik jartzen. Ikuste pandemia eta gero erabili zutela paroi hori, ez? Eskusa bezala gauza guztiak mozteko. Gaiztoak iritsi direla, bazeuden ja, baina iritsi dira ez dakit gero eta indartsuago daude, ez dakit nola egiten dute, baina nahi dute kendu dena eta ari dira lortzen. Udaletxeak oztopo gehiegi hartzen ditu eta zaila da ezer prestatzea,
debekuak, eguneraukoan, ikusten dira. Nahi dutela, realitate euskaldun, antikapitalista, feminista eta bar, bazterrera eraman, ikustezin bihurtu, tokatzen da erantzutea, aktibatzea eta antolatzea berriz indartzeko, ez? Herritik herriarentzat jaiak eta upa San Ferminak, baina hemengo San Ferminak, horrelakoak. Gora San Fermin, feminista, errespetu askorekin, gora autogestioa eta gora herri San Ferminak. Gora la farandula, beti. Alduten enean nik jendeari esango nioke olako gauzak bai edo bai babesten saiatzea. Behintzat, egun bat barri baldin badago, ontara bai etortzea. Deskantzatu behar baldin baduzu, deskantzatu beste egun batean. Gora herri San Ferminak! Eta fakupen! Eta gai salatuta politikari heldu behar diogu hauteskunden atarian gaude, hauteskunde kanpaina betean, eta atzo gauean Pedro Sánchezek eta Alberto Núñez Feijóok aurrez aurrekoa izan zuten. Bestearen txanda behin eta berri izaten da, elkarri gezurretan aritzea leporatuta eta proposamen zehatzak egin gabe. Alase joan zen ustelen 23ko bi hautagai nagusiek kanpainan egin beharreko aurrez aurreko bakarra. Batak zein besteak egindako itunek piztu zuten ikamika sakarrenek. Hala Sánchezek Vox hartu zuen ahotan eta Feijóori matxista den alderdi batekin akordioak egitzea egotzi zion. PPren buruzagiak berri Solas sozialistek EH Bildurekin egindako itunak gaitzet zituen. Bestalde, hurrengo hauteskundetarako proposamena egin zuen PPko buruak eta boto gehien lortzen dituen indarrari gobernatzen usteko konpromisoa idatziz, jasotzeko galdegin zion Sánchezi. PSOEko hautagainak baina ez du proposamena onartu. Hauteskunde kanpainak 5. eguna du eta Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra iraganda. Proposamen gutxikoa eta liskartsua gainera. Gobernu osaketari dagokionez, Euskal Alderdiek gobernua osatzeko giltza izango dute. ¿Y usted que está muy preocupado por pasar a la historia? Sozialistek eta popularrek lehenengo aurrez aurrekoa izan dute, eta azkena. Pedro Sánchezek eta Alberto Núñez Feijóok PSOEko eta PPko presidente gaiek. Nahiko eztabaidatsua izan da eta proposamen gutxikoa, batak bestearen txanda zapaldu eta edukiak baino formak izan dira deigarriagoak. Con la prohibición de las concentraciones contra la violencia machista, señor Feijóo. Ustedes han tragado la censura en un pueblo que agredió a su mujer. Gobernuarentzat azken urteetako kudeaketa defendatu du Sánchezek. Ura ordea hondamendiaren parekotza jo du Feijóok. Voxekin egindako itunak leporatu dizkio Sánchezek popularrari. Es una claudicación ante el machismo. Y es lo que usted está haciendo, y su partido, con estos vergonzosos acuerdos de gobierno que está firmando con el partido de Abascal. Eta EH Bildurekin adosturikoak leporatu dizkio Feijóok sozialistari. Argi dago bien arteko lehian batak besteari aurre hartzeko PSOEk ezkerrekoen babesa beharko duela eta PPek Voxekin bat egin beharko du eskuin muturrarekin. Gainerako alderdiek debatean ez daudenek zer diote? Bada ez daudela bi aukera besterik, alternatibak badaudela. EH Bilduk eta RZek subiranotasunera,nz ezkerrerantz eta antifasismorantz joko dute. Halaxe azpimarratu du Arnaldo Otegik Durangon egin duten ekitaldi politikoan. Gu beti egongo gara ezkerrean, eta antifasismoan. Eta hori gertatzen da Estado Espainolean eta toki guztietan, printzipio politiko bada. RZko Gabriel Rufianek adierazi du uztailaren 23ko hauteskunde orokorretan asko dagoela jokoan. Más allá de nuestras banderas, nos lo jugamos todo, incluso nuestra libertad. Eta politikan jarraiki azken legealdia Euskal Presoei ezarritako sakabanaketa politikaten amaierena izan da, baina baita espetxe eskumenaren transferentziarena ere. Eta horrek gainera eragileen lehentasunak aldatu ditu. Agian hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik
apartatzen jakin. Esna kantu bat abestu genion, ze aska utxari, takoiz batez el puertoko gartzelan, esnatu ginen. Bestelakoan, Gasteizen errefuxiatuentzako zentroren erreforma lanak esleitu dira. Esleipenak 4 hilabeteko epea ezartzen du proiektuaren idazketarako, kontratua adostu denetik. Obra 2024ko udazkenerako izatea aurreikusten dute. Jaurlaritzak Zabalganako tranbiako eraikin proiektua esleiti du. Proiektu hori onartu eta 3 erakundeek hitzarmena sinatu ostean, obrak listatu ahalko dira. Ez dute data zehatzik eman nahi, baina 2027ko tranbia martxan izatea espero da. Eta gaiz hartuta, Trango bi dorrean bide berri bat zabaldu dute Iker eta Eneko Pouanaiek eta Faimanes Zingelezak. Eta horrekin eman diote amaiera 4 elementuak proiektuari. Eta gaiari heltzeko gurekin dugu pantailaren beste aldean Eneko Pou. Eguerdion? Bai, kaixo eguerdion, zer moduz? Bueno, azteko zorionak, ezta? Bide berria zabaldu berri duzue, hala ere beste bide zabaldu dituzue Trango horrat txikiagoetan. Espedizioak hilabete eta erdi iraun zuen, nola joan da? Bueno, oso pozik, esan duzun bezala bide asko irekita, Arrokako 5 bide, gero alpinismoko bide oso garrantzitsu bat, esango nuke Himalaian ireki dugun biderik importantena. Orduan alde horretatik gauzako ondo joan dira. Hasi ginen espedizioa elur askokin, elur gehiegi, eta itxon behar izan genuen espedizioaren bukaera arte gauzarik onenak egiteko. Baina, bueno, azkenean esan dezu bezala hilabete eta piko, ia 2 hilabete, gora eta bera, eta pozik, gauzako ondo joan dira, eta 4 elementu proiektua bukatu baita ere. Aipatu duzu ez, elurra ez, hotz handia egiten du ere morretan, eta elurra bai, baina izotzik ez, eta horiek gainera ez dira eskalatzeko baldintza egokienak, eta gainera Trango handian saiakera ere egin zenuten. Bai, saiakera egin genion Trango handiari,
Ezin izan genuen, 6.000 metrotara llegatu ginen, lur jauziko kondizio oso latxak, arriskuan jarri genuen gure segurtasuna, eta azkenean erabaki genuen 6.000 metro hietan, gailurra bakarrik 250 metrotara zegoenean, bueltatzea, ez zen irraza izan, baina bueno, gauzak ez genituen bat ere ondo ikusi, jeitsi ginen, itxoin genuen egun batzuk gauzak mendia pizkat asentatu arte, eta bueltatu ginen beste trangora, bestea baino pizkat handiagoa dan trango bira, eta sekulako bidea ireki. Esan bezala ez genuen horrelakorik eginda Himalaian, Andetan bai, Patagonian baita, baina inoiz Himalaian, eta erronka ederra zen horrelako bide, 3 egunetakoa gainera horrelako bide altu bat irekitzea. Erronka handia aipatu duzu, eta gainera 4 elementuak proiektuari amaiera eman berri diozue, 2017an ekin zenioten asmoari, eta horrela laburbilduta nolakoa izan da proiektu hau? Bueno, proiektu oso polita, proiektu estetikoa. Pizkat, proiektu hau basi joan 7 pareta 7 kontinente ingenuen proiektuaren hildoan, baina hartzen genituen elementuak bizkat gantxo gisa, Eta egiten genuen eskalada bat elementu bakoitzeko. Lehenengoa izan San Patagonian, aireari zegokion elementua, eta gero etorri izan Amazonian egin genuena, oianean egin genuena, ura elementuarekin erlazionatuta zegoena. Gero 2018an, hauek 2017an, 2018an etorri zen Sao Tome eta Príncipe, zuarekin erlazionatuta zegoen elementua egin genuen, horrelako ratx ederra, eta gero azkenez, Himalaiako hau urte batzuk beranduago, baina, bueno, tartean pandemiak egon dira, Ukrainiako gudak, historia asko, eta atxeratu behar izan dugu 2023 arte. Bai, aipatu duzu azkenean historia asko egon direla atzean, 4 elementu, baina 2020an espero zenuten batekin topo egin zenutela bat artean, pandemiarekin adibidez, eta bat kostata, baina azkenean asmoari bukaera eman diozue. Bai, asko kostata, baina bukara eman, beldurra geneukan, proiektu honekin. Azkenean horrelako marko proiektu bate hasten dezunean, ilusio handiz hasten dezu, baina, klaro, urteak pasa ala ikusten dezunean, ezin dezula erronka bukatu, urduritasuna hasten da baita ere. 7 pareta 7 kontinentekin baita ere gertatu zitzaigun horrelako bat, baina hau, areta gehiago luzatu da. Orduan, urduritasun hori kentzea, eta gainera, bukatzea horrelako eskalada batekin Himalaian oso garrantzitsua zen guretzako. Orduan, 4 elementu proiektua badago bukatuta, orduan orain imaginatzen dut ez dakit atsedenaldi bat hartzeko unea da, edo ez dakit orain beste proiekturen bat esku artean duzuen. Momentuz, zu itxeiten zenuenean bitartean Gasteizko tranbiari buruz, ninengoen horrelako, ikusten dan, horretan flexioak egiten ez diogu usten entrenatxeari, beti gora eta bera, eta momentuz hartuko ditu goraintxe hilabete gutxi gora bera, eta ez dakit igual handetara jungo garen udara bukaeran, igual jotzen dugu Pirineotara edo Picos de Europara, igual gertuago, badozkagu hortikan baita ere proiektu oso politak, arrokakoak, eta ez dakigu nola geldirik egon, orduan zerbait behar dugu pizkat jolaste jarraitzeko. Eskerrik asko Eneko Pou gurekin izateagatik eta ondo segi, eta holan segi. Mila esker zuei eta egun hona igaro. Agur! Eta Himalaiatik Lituaneria Salto nautoko kidek goi bilera hasiko dute gaur. Iragarri dute alaentzarekin bat egiteko betoa kenduko diotela Turkiak Suediari. Eta Erdoganek Turkia Europar Batasunean sartzeko bidea irekitzearekin lotu du erabakia gainera. NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundean sartzeko Ukrainiak egin beharreko bidea ziurratzea, hori da Mendebaldeko Aliantza Militarreko kideek beren buruari jarri dioten helburu nagusia gaur eta bihar egitekoa duten goi bilarako. Paraloloki, 21 aliatuk adostu beharko dute Kiev nola lagundu militarki aurrerantzean. Esanguratsua da gainera Lituaniako hiriburuan egitea batzarra, Bielorrusiako mugatik 21 kilometro baitago. Hain zuzen, Errusiatik gertuen dauden herrialdeak dira azken urteetan gastu militarra gehien handitu dutenak. Eta hori ere defentsako aurrekontuei bultzada bat ematea, mai gainean egongo da biltzarrean.
Finean aliantzak sendoa eginda agertu nahi du Kremlin aurrean. Eta hala iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eta eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko gaurkoan gurekin izango dugu Guillermo Presa, Zumarren zerrendaburua Araban. Laster gara bueltan. Itxi gara geltokia saioaren azken atalera. Eta azken atalean, Iruñako geltoki zaharra ezagutuko dugu. Bertan gorpuzten bait dira, orain arte jorratu ditugun, gai eta ekimen asko. Elikadura burujabetza, efizientzia energetikoa, ekonomia sozial eta solidarioa, mugikortasun efiziente edo jasangarria, azken finean guzti hauek gorpuzten duten geltoki zahar hau ezagutzeko aukera ere edukiko dugu erreportaje eder baten bidez. Solasaldiak beti bezala, bertako proiektuak aurrera ateratzeko ezinbestekoak diren personekin eta bukatzeko hemen bertan jatetxean dastatu dezakezuen jaki goxo bat prestatuko digu Koldo Gartziak. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Kaixo, Asier naiz, Puntutakomako sortzailea. Eta ni Ainoa, Naxkerreko gitarra jolea eta abeslaria. Eta gure laguna Karmelerekin, Naxkerreko beste abeslaria dena, dikotomia bestia sortu dugu. Kanta honek tratatzen du gizarteak egunerokotasunean gure buruarekiko sortzen duen presioari buruz, eta horrek ere eragiten digun kontraesanei buruz. Espero gustatzea. Leioak tindatu zure
Eta iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako gurekin dugu gaurkoan Guillermo Prensa, Zumarren zerrendaburua Araban. Eguerdion, Guillermo? Eguerdion eta eskerrik asko aukera hau emateagatik. Lehenengo, kanpainako 5. egunean aurkitzen gara, aurreko hauteskundeen ajearekin oraindik ezta. Zumar koalizikoko hautagaia zaitugu Arabatik, nola aurkitzen zara erronka berri honen aurrean? Niretzat, kanpaina hau erronka pertsonal bat da, zerrendaburua nahi zen lehenengo aldia delako, baina gogoz hartu dut. Eta, nola ikusten duz adibidez taldea datorrenari begira? Taldea motibatuta ikusten dut. Uste dut Yolanda Díazen lidergoak berriro berpiztu dituela esperantzak, nahiak gure militantzian, eta berez kanpaina on bat egiteko nahiekin. Zen ere ez da erreza izan ez da, Zumarren osaketa, tirabirak egon dira, eta zuk nola bizi izan duzu prozesua? Niretzat akordio historiko bat lortu dugu, egia da zaila izan dela, 15 alderdi politiko zeuden akordio bat lortzeko, niretzat oso positiboa da, gizartearen aniztasuna eta plurinazionalitatea islatzen duelako akordio honek. Gero, lehen aipatu dugu, opor garaiak eta San Ferminen hasierak bezalako irudi batzuk utzi dituela kanpaina honek, eta askotan entzun izan dugu, gogortetarako begirako kanpaina gogorra izan ohi dela, zer espero genezake? Egia da, uztailean izatea hauteskundeak pixkat arraroa dela, ez da lehenengo aldia, 2020an uztailean izan genituen hauteskundeak, Urkullu lehendakariak bertan jarri zituelako eta gainera pandemia garaian, ez da. Baina nik ustek jendeak badakiela asko dugula jokoan hauteskunde hauetan, eta berez naiz eta oporrak edo udara izan, parte hartze handia izango dugula hauteskundeetan. Gainera ikusi da, ez da? Nola posta bidezko boto eskaera hori asko handitu den, ez da? Bai, eta hori eslatzen du parte hartze handia izango dela, bai. Eta, estatu mailan Sánchezen eta Feijóoren arteko lehia bat izango balira bezala dira planteatzen hauteskundeak. Zuek edo zuk nola erreparatzen diozu honi? Nire ustez, estatu mailako hedabideetan badago nahi hori hauteskunde hauek bipartidismoaren aldean kokatzeko, ez da, bi alderdien lehia bat izango balitz bezala. Nik atzoko eztabaida ikusi nuen, Sánchez eta Feijóoren artean, ez zitzaidan bat ere gustatu, iraganera begira egon ziren eztabaida osoan, gainera tonu zakar bat erabiliz denbora guztian, eta nik uste gure herriko gizartea askoz anitzagoa dela eta hori islatuko dela ere hauteskundeetan. Askotan entzun da, asko dagola jokoan hauteskunde hauetan, zure ustez, zehazki zer dago jokoan? Bi aukera daude hauteskunde hauetan. Lortutako aurrerapenak blindatzea eta aurrera egiten jarraitzea, edo bestela lortu duguna galtzea. Eta nire ustez PP eta Vox horretara datoz, aurrera pausoiek deusestatzera. Eta gainera gian horrek galdutako eskubide horiek galtzea, jendeak ez dakit bultzatzen du hauteskunde hauetan boskatzea izan daiteke hori, ezta? Bai, ni jende asko kezkatuta ikusten dut, LGTBI kolektiboan, emakume gazteak, langileak ere, eta beraz, bultzada bat egongo dela, espero dut, bai. Bestetik, EAJak eta EH Bilduk aipatu dugun eskematik aldendu nahi dute euren kanpaina, eta Euskal Herritarren ahotsa Madrilela nork eramaten duen dago lehian, ez da? Eta, aipatzen da ere, baita zeinbait beste gobernuak osatzeko, bai EH Bildu eta baita EAJ giltza izango direla gobernua osatzeko. Nire ustez, hauteskunde hauetan jokoan dagoena da nork gobernatzen duen estatu mailan. Eta beti EAJ alderdia
kanpaina gaudenean esaten du hori, Euskadiren ahotsa eraman nahi duela Madrilera, baina galdera da zein den berentzat Euskadiren ahotsa. Euskadin ez dago ahots bat, ahots asko daude. Gizarte anitza delako, ez da, langileen ahotsa, edo enpresarien ahotsa, noren ahotsa eraman. Ni ustez, EAJ saiatzen dena Madrilen da, hori, privilegiatuen, enpresa handien ahotsa eramatea, ez da. Eta berez, hori esango nuke, EH Bilduri berdina. Hemen jokoan dagoena da, EH Bilduren aurrean egotea gobernu aurreakoi bat, beraiekin paktuak egin aldituena, edo beste gobernu bat ezinezkoa izango dela paktuak egitea. Eta, ikusitu hainbat inkesta edo, eta inkesta batzuk adibidez badiote, PP-ek irabaziko lukeela, Voxek adibidez boto asko galduko dituela, PSOE aurkituko zela bigarren indar bezala, eta Sumar hor dago, ez da? Zuk nola ikusten duzu panorama? Inkestetan ikusten duguna da, Sumar gorakada egiten ari duela, eta nik uste hurrengo bi asteetan gorakada hori kontsolidatu egingo dela. Gainera, iragan hauteskundetan ahalegin handiak egin zituen EAJak, ezkerra hainbat gobernutik ateratzeko, eta horin artean Gasteizko alkatetza dugu, ezta? Eta EAJak PPrekin azken hilabetean egin dituen paktuen inguruan zer nolako irakazpena dugu? Niretzat irakaspena argia da, beti eskuinek ados jartzen direla, naiz eta batzuk esan, hori, Espainiar eskuina esan edo Euskal eskuina esan, beti nahi komunak dituztela eta ez dutelako inolako arazorik, naiz eta Alderdi Popularra eta beste AJ izan, akordioak lortzeko. Eta ez dutela inolako reparorik akordioak lortzeko, bai. Eta datornari begira, zein izan beharko luke gasteiztarrek edo arabatarrek argi utzi beharreko marka gorriak? Nire ustez gure herrialdean ditugun erronkak trantsizio ekologikoari lotuta daude, hirigintzari, mugikortasunari, eta adibidez kasu konkretu bat da, Zubillanan daukagun gaz pozo hori ez irekitzea, ez ustiatzea, frackingari ez esatea. Eta boto erabilgarria eman behar dela aldarrikatu ohi duzue aukera politikoek, zergatik eta zertarako Sumar? Ia da, kanpainan alderdi guztiok esaten dugula, ezta? Gurea dela botu erabakigarria, baina niretzat Sumarren botoa oso importantea da Araban. Guk Alderdi Popularari kendu aldiogula eskaino hori, eta Arabako eskainoa lortzea gobernu koalizio aurrerako bat egotearen bermea delako. Eta horiek ala, datornari begira, zein da Sumarrek Madrila begira eramaten duen proposamena? Nire ustez, egin dugun proposamenik interesgarria momentu honetan da lanaldiaren erredukzioa soldatarik murriztu gabe. Lortu duguna da denboraren afera debate publikoaren erdialdean kokatzea. Baina justo lanaldiaren murrizketa hori baduela urte asko jarri zen erdigunean, oraindik 40 orduko lanaldiarekin jarraitzen dugu, okertzen ez baldin bada naiz, 100 urte baino gehiago dira lanaldi hori dugula, posible ikusten oso azkenean enpresariak askotan guztiz kontragertu dira. Espero dugun hori gertatzea, enpresariek ez daudela ados egongo, baina nire ustez posible da. Enpresariek ere esan zuten ez zela posible izango soldata minimoaren igoera, lan erreforma, baina azkenean nire ustez Yolanda Díezen lidergoak eta bere karisma pertsonalak lortu duela aurrerapen horiek bermatzea. Gainera, justu lanaldi murrizketari buruz, egia da 40 ordutan ezinezkoa dela guztiz produktiboa izatea, eta askotan hainbat adituk edo hainbat pertsonek esan dute, lanaldi murrizketa horrekin produkzioak hobera egingo lukela edo ez bakarrik produkzioa ez, baizik eta baita ere langileen osasuna, lan osasuna eta holakoak. Bai, gainera daukagun paroarekin guztiz posible da,
lanaldia murriztea, eta gainera, enpresa handiek sekulako benefizioak izan dituzte, azken urte hauetan, eta benefizio horiek banatzeko momentua da. Eta ze paper du Sumarrek, PP eta PSOEren arteko lehian? Bueno, nire ustez, gure papera hor da, alderdi sozialistaren aldean kokatzea, baina alderdi sozialista politika aurrerakoiak egitea bultzatu. Badakigu alderdi sozialistak batzutan beste plan batzuk dituela, adibidez saiatu zen Albert Riverarekin gobernu bat sortzea, guk uste dugu Sumar eta alderdi sozialistaren arteko gobernuari benetan izango dela aurrera pausoak emango dituena. Orduan, zalantzari barik, posible ikusten duzue PSOE eta Sumarren arteko gobernu eraketa bat, ezta? Nik uste, koalizio gobernu hori errepikatuko dela, eta gure nahia da, noski, gobernu horretan pisu gehiago izatea. Aipatu duzu lehen, nola inkesten edabera Sumarrek gero eta boto gehiago eskuratuko dituela, ondino egia da, bi aste gelditzen direla, izan ere, foku importante bat izango da, ezta? Ea Sumar hirugarren indarra den edo ez? Ni ustez, hau guztiz garrantzitsua da. Sumar hirugarren indarra bada, benetan lortuko dugu koalizio gobernua berreukitzea, eta hirugarren posizio hori Vox alderdiari kendu behar diogu. Guztiz garrantzitsua da. Bestalde, Feijóok irabaziarren, Voxen babesa beharko luke gobernu eraketarako, zer suposatuko luke horrek? Azken aste hauetan ikusi duguna da, alderdi popularrak ez duelako inolako errepararik Voxekin gobernatzeko, Voxekin paktuak egiteko, eta niretzat oso arriskutsua da hau, benetan eskubide zibila, politikoak, askatasunaren heinean oso kaltegarria izan daitekeela. Gainera, atzoko eztabaidan, Feijóok adierazi zuen, gehiengoa lortu ezkero, berak irabazi ezkero, ez lukela beharko Voxen babesa, baina argi eta garbi dago azkenean gobernua eratzeko babes hori beharko duela. Orduan ez zuen ez da erantzun, ez? Seguru Voxen babesa beharko duela. Bipartidismoa ez da berriro itzuliko. Unidas Podemosek lortu zuen hori. Bipartidismoa deusestatzea, bukatzea sistema horrekin, eta orain deguna da partido askoren arteko paktuak aurkitzeko beharra, eta batez ere bi bloke, ezkerreko bloke bat eta eskuineko bloke bat. Baina PP eta Vox batera joango dira, bloke bat dira. Gainera, bipartidismo horretatik aldegintzea, horrek bai onurak ditu, ez? Azkenean gobernu eraketak, ezkerra eta eskuina, baina alderdi ezberdinek ikusti da nola hainbat erreforma edo lege aurrera eraman dituzten. Ikusi dugu azken urte hauetan, koalizio gobernuari esker, nire ustez, demokrazian egin diren aurrerapen pausu handienak ikusi ditugula. Eta hori, hain zuzen, koalizio gobernu bat dagoelako da. Bi alderdiek beraien artean kontrolatzen dira, eta Espainiako kasu batez ere, gure espazio politikoak bultzatzen dituelako aurrerapen pausu horiek. Alderdi sozialistak bakarrik ez lituzke egingo. Eta bestelako foku bat gainera, parte hartzean badago, lehen aipatu dugu, kezkatuta zaude parte hartzearen inguruan? Nik egia esan ez. Uste dut jendeak badakiela, jendeak ulertu duela, asko daukagula jokoan, hauteskunde hauetan, eta parte hartzea handia izango dela. Gainera ikusi da, nola behin udal eta foru hauteskundeak eginda, PP eta Voxen osaketak egin ostean, hainbat hiriburutan, herritan edo probintzietan, gizarte, eskubide batzuk ukatu direla eta horrek beldurra ematen diela gizarteari, eta orduan horrek, ez dakit, bultzada emango dio. Nik uste, azken aste hauetan ikusi duguna da trailer bat, gero pelikula bat
ekarriko duena, ezta? Orduan saiatu behar gara hor gelditzen, bakarrik trailerea. Uste azken aste hauetan ikusi duguna inork ez duela nahi, estatu mailan gertatzea. Eta, dagoeneko, ia, ez da astebete pasatu kanpaina hasi aurretik, galetu nahiko nizuke, zein da egun hauetako balantzea, eta, nola ikusten duzu, aurrerantzean jango dela kanpaina? Balantze positiboa egiten dut, azken egunetokoa, jendea eta militantzia benetan hor nahiekin ikusten dut, eta nik uste hauteskunde kanpaina hauetan emergentzia klimatikoaren arazoa eukiko dugula, ezta ikusten dugu, mitinak eta sekulako beroarekin egiten ari ditugula, eta aukera bat da ere, eztabaida publikoaren erdigunean emergentzia edo larrialdi klimatikoa kokatzeko. Gainera, justu, emergentzia klimatikoa aipatuta, orain Euskal Herrira bero olatu bat dator, eta hori agerian gelditzen da. Eta, gauzak horrela bukatzeko, galetu nahiko nizuke, zein mezu zabaldu Euskal Herritarrei uztailaren 23 begira? Esango nieke, benetan bozkatzera joan behar dugula guztiok, ekidin behar dugula Alderdi Popularraren eta Voxen arteko gobernu bat, eta aukera dugula aurrera pausu horiek, legegintzaldian zehar egin diren aurrera pausu horiek blindatzeko, eta gainera aurrera egiten jarraitzeko. Eskerrik asko gurekin izateagatik, Guillermo Presa, Zumarren zerrendaburua Araban, eta orain tarte bat, eta jarraian bueltan izango gara solasaldiarekin, eta gainera gaurkoan Maialen Ferreira eta Carmelo Landa izango dira gurekin. Hemen gaude, geltokin, geltoki proiektua, garai bateko autobus geltoki zaharrean kokaturik dauen proiektu soziala da. Autobus geltoki berria ireki zutenetik 10 urtez itxia egon zen espazio hau, eta duela 5 urte kultur espazio bezala ireki genuen, ekonomia solidarioa eta elikadura burujabetzaren espazioa da, edo bozgora juden kultur espazioa da. Geltokik 3 arlo ezberdin ditu, alde batetik kultur espazioa, garai bateko lehiatilen zonaldean dagoena, hau bat, eta gero beste gune zentral guztia, bertan jarduera ezberdinak egiten dituguna, kulturarekin lotua daudenak, bertako artistei espazio uzten diegu, kilometro zero, esan dezagun artistetan ere bai, eta gero beste 2 arloak dira denda eta taberna. Hau geltokiko denda da, eta garai bateko autobus takiletan dago kokatuta. Bi zonaldetan banatuta dago, alde batetik bigarren eskuko arropa eta liburuak, traperos demausekin egiten dugu lan, eta beste aldetik elikagaiak. Elikagaiak ekologikoak, sasoikoak, bertakoak dira. Hemen erdian baditugu frutak eta barazkiak, sasoikoak, eta takiletan baditugu esnekiak, kontserbak, eztia, kakaoa eta kafea bidezko merkataritzakoa, eta beste hainbat gauza ere. Hemen geltokiko taberna dugu, bizkate gure lan modua azaltzearren, egiten dugu bizkate geltokiko proiektu osoak duen filosofia jarraituz, jarraitzen dira, bizkat logika berean egiten dugu lan. Hau da, produktore txiki sare batekin egiten dugu lan, zeinan beti saiatzen garen bertako produktuak erabiltzen, alden einean sasoiko barazkiak, haragi produktore txikiak eta bar, eta hori, bizkat beti saiatzen gara filosofia horretan lan egiten, bizkat ulertzen dugulako gure ekarpena ere ostalaritza eredu ezberdin batetik egin daitekela, eta horretan dihar dugu, goaz gure bidea egiten gutxinaka eta ongi doa
azitzen goaz, gutxinara. Hemen parte zentrala deitzen dugun honi, jarduera kulturala burutzen dugu batez ere. Hirutakila ezberdin hauetan beti izaten dugu erakusgai artista lokal eta amateurren bat. Eta kanpoko partean batez ere burutzen ditugu aktibitate kulturalek eta gastronomikoak. Beti saiatzen gara pixka bat bi arlo horiek uztartzen. Egiten dugu, alde batetik eszenatokia izaten dugu, izaten direla hilabetean behin kontzertu ezberdinak, beti dira artista lokalak etortzen direnak. Gero ere egiten du gastrosoua eta katak, ekoizletika ora ditzen dugun horiek, eta beti izaten da, pixka bat ekartzen dugu ekoizle bat, bertako ekoizle bat, eta ekologikoan lan egiten dutenak. Bere produktua ematen dugu dastatzera, eta uztatzen dugu ere kultura aktibidade ezberdinekin hori gastrosouan. Eta azkenean gure helburua ez hainbeste produktua ezagutaraztea, baizik eta atzetik dagoen lan guzti hori, Hortan pixka zentratzen gara, eta bai kulturan. Eta gero, gure aktibidadeetaz aparte ere, irekia dago beti geltoki, Iruñako elkarte eta talde ezberdinei, beraiek ere hemen bere lekua dute, beraien aktibidadeak proposatzeko gure lan hildo horien baitan dauden bitartean. Geltoki sortu zen beste ekonomia bat posible dela ezagutzera emateko, ez? Pertsona erdigunean jartzen duen ekonomia ere, ez? Ekonomia kapitalistak pertsonak erabiltzen ditu medio bezala, etekin ekonomikoa ateratzeko, ez? Dirua ekonomia solidarioan aldiz, alderantziz da, ez? Medioa dirua da, baina pertsonaren ongizate batengatik, ez? Guretzako oso garrantzitsua da, bertako ekonomia, bertan gelditzea, eta gure bizi lagunak diren edo gure familikoak diren ekoizle eta herrietako ekoizle horiek eta adibidez lan baldintza duin batzuk izatea eta gure bertako langilek ere lan baldintza duinak izatea. Eta pixka bat sortu zen hori, eskaparate moduan esan dezagun ekonomia solidarioa ezagutzera emateko, ez? Eta elikadura burujabetza baita ere. Klima Ideal, udako kartelak Santelmo Museoan egongo den erakusketa da, urriaren 15 bitartean ikusgai izango dana. Bertan, kartel ezberdinak ikusiko dira, eta guztiek amankomunian dutena da, Donostia eta Gipuzkoa ezagutzera emateko eginda daudela, helburu horrekin eginda daudela. Beraz, bi gai uztartzen ditu, alde batetik ilustrazio grafikoaren evoluzioa eta bestetik gaia bera, zer dan adierazten dana eta zer dan adierazten ez dana. Erakusketa 7 ataletan antolatuta dago eta bakoitzak gai bat lantzen du. Gai bakoitzean ikusten dugu gai bera nola landua izan dan denboran zehar. Lehenengo atalean turismo nortasuna eraikiz izenburupean ikusten dana edo erakusten dana nola hasiera baten erreferentziak oso internazionalak direla, beste edozein tokitan izan zitezkenak eta gitxika nortasun propio bat eratzen dela, nortasun grafiko bat. Egia da, Donostiak erabaki bat hartu duela, erabaki politiko bat hartu zuela 19. mende bukaeran, Donostia turismo indargune bat izan behar zala. Baina grafikoki beranduago iritsi zen. Karteletan Donostiako irudia agertzen da, ikusgarrienak diren atalak, baina badago baita ere beste irakurketa bat, beti emakumeen irudia agertzen dela. Eta garai bakoitzean, emakumearen itxura, saldu naizen irudi hori lotutako itxura zen, irudia zen. 20. hamarkadan, kartelen ekoizpenak gorakada handia bizi izan zuen, faktore asko daude, baina oso esanguratsua da, sasoi horretan lehiaketak egiten hasten direla. 2. atal honetan,
ideiak leian izenburupean, lehiaketa ezberdinetako adibideak ikusten ditugu. Lehiaketa berez, prozesua bera ere difusiorako bide moduan erabiltzen da. Deialdi egiten da, normalean atzean edo turismo patronatua edo bestelako erakunde bat egon daiteke, deialdia egiten da, gero eskaintza jasotzen dire, erakutsi egiten dira, eta guzti hori difunditzen doan prozesu bat da. Beraz, lehiaketa oso bide erabilgarria izan da promoziorako. Adibide hauetan, San Juan, Zarautz edo Donostia bera, erakusteko modu ezberdinak ikusten dira. Batzuk irudia hartzen dute, beste batzuk argazkiak sintetikoagoak, argazkiak eta objektuak aukeratzen dituzte, beste batzuk igual klasikoakoak izan daitezkenak, edo azkenik argazkiaren indarra eta kolaxaren hizkuntza erabiltzen dutenak. Bizitariek zeregin bat behar zuten, eta orduan ekitaldi ezberdinak antolatzen dira. Berez, gela honetan, bi atal daude. Batean, jolasa eta diversioa ikusten da, eta beste aldean berriz, euskal jaien sorrerari lotutako atala. Kasinoak izan ziren eskaintza zabaletariko bat, bai Gran Kasino, de San Sebastian edo Gran Kursal. Jokoa debekatzen danean, beste modu batera ere aurrera jarraitzen dute, eta batez ere ekitaldi ezberdinak egiten dituzte, jai tematikoak egiten dituzte, eta bakoitzak bere kartela izango luke. Karteletan elementua oso esanguratsua da, arte efemeroa da. Ekitaldi bat saltzeko eta gero bukatu egingo dana. Horrek asko eragozten du material hori ondo gordetzea eta babestea. Berez erabiltzeko eta berez erraz bukatzen den materialak direlako. 20. hamarkada oso aberatsa izan zen kartelgintzan. Orain gauden areto honetan Gipuzkoako ereduak ikusten dira. 3 urtetan, 3 kartel hauetan estilo erabat ezberdinak daude. Bata marrazki gileagoa edo karikatura erantzuana, beste bat errealistagoa edo figuratiboa izango dana, eta gero txikiren estilo pertsonala 3. Oso peluz laburrean, eskaintza ezberdinak. Atal honetan, kultura eta komertzioa daude ikusgai. 50-60 hamarkadetan, eskaintza zabaltzen zijoan, eta guztiok ezagutzen ditugun zinemaldia eta jasaldiaren sorrera da. Edizio bakoitzak bere kartela zeukan. Tomas Hernández Mendizabal da autorea eta oso estilo pertsonala dauka. Azken atal honetan, kirolak azaltzen dira. Hori ere eskaintzaren barne zelako, eta oso eskaintza zabala zen, bai zaldi lasterketak, lasarteko autolasterketak, tenisa, bizikleta eta nola ez, traineruak eta balandrak. Estropadak saltzeko modu ezberdinak ikusiko ditugu gela honetan. Era berean, lehenengo aldiz, lasarteko autolasterketen kartel guztiak ikusteko aukera egongo da. Kartel asko dago, eta horrez gain, esku horriak, pegatinak eta bestelako elementuak. 250 pieza baino gehiago daude, eta asko museoak dira, baina beste asko, beste toki batzutatik ekarritakoak, Bilboko Arte Ederren Museoak, Koldo Mitxelena, eta partikular asko. Eskerrak eman nahi dizkiegu guztiei, eta batez ere, gonbitea luzatu nahiko genieke bizitariei, benetan merezi duen erakusketa badala uste dugulako. Iritsi gara geltokia saioaren azken atalera. Eta azken atalean, Iruñako geltoki zaharra ezagutuko dugu. Bertan gorpuzten bait dira, orain arte jorratu ditugun, gai eta ekimen asko. Elikadura burujabetza, efizientzia energetikoa, ekonomia sozial eta solidarioa, mugikortasun efiziente edo jasangarria, azken finean guzti hauek gorpuzten duten geltoki zahar hau ezagutzeko aukera ere edukiko dugu erreportaje eder baten bidez. Solasaldiak beti bezala, bertako proiektuak aurrera ateratzeko ezinbestekoak diren pertsonekin eta bukatzeko hemen bertan jatetxean dastatu dezakezuen jaki goxo bat prestatuko digu Koldo Gartziak. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara.
gauian edo rock, baina gero beti techno. No stop, no stop, gaztiak beti techno. Gaztetxean edo rock, baina gero beti techno. No stop, no stop, ez dakit nola itxendon. Gaba hau festako dantzan, jokua pasau dauzutan, ezin galeratu bertan, gogoian eta zulotan. Abestia 5 minututan, taberna guztia dantzan, azte burriko jokoan. Ordu batak dira eta iritzi da eguneko solasaldiari tartea irekitzeko unea eta horretarako gurekin ditugu gaurkoan Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Kaixo bioi? Kaixo, bai. Bueno, lehenengo hauteskuneen inguruan jarriko dugu, gaia jarriko dugu erdigunean, izan ere, kanpainari erreparatuko diogu, alderdien azken adirazpen eta joereri baita ere, baina horrez gain gaurkoan ere, hitz egingo dugu, Feijóo eta Sánchezen inguruko eztabaidaren inguruan, proposamenik gabeko eztabaida izan zela irakurri dugu gaurkoan, edo ikusi izan genuen atzo. Bai, hori da, azkenean euren indarra ikusteko edo behintzat erakusteko debate izan zen, eta bai, aipatzekoa da, eurak Feijóo kasu honetan erabakitzea debate edo kara-kara esaten den moduan bakarra izatea, eta telebista pribatu baten, gero egongo dira debateak, baina Feijóo ez da agertuko. Eta hori nire ustez asko esaten dau, zen motatako kanpaina egingo dauen, hemendik aurrera, eta zen motatako elkarrezketak egingo dituen ala, komunikabide batzuei bai, beste batzuei aldiz ez, ikusiko da ez. Bai, gauza asko dago komentatzeko eta atzoko eztabaida horretaz, eta behar bada bat ere ez da ona. Hori da, ezaugarri bat nahiko adierazgarria, ez da. Egi esateko urteetan zehar aukera izan dut eztabaida asko ikusteko eta batzutan parte hartzeko ere bai. Nik esango nuke zalantza handirik gabe hau izan dela inoiz ikusi dudan eztabaidarik kaskarrena. Oso kaskarra, zergatik. Lehenengo eta behin ezin du egin zutelako eztabaida. Praktikan ezioten elkarri hitz egiten utzi, hasieratik. Ez egun modurik batek hitza hartu eta esaldi oso bat egin nahi bazuen, ez zuen aukerari amaitzeko esaldia, besteak moztu egiten zion. Esan behar dut, zehaz mehatz ikusten egon nintzela eta punteak hartzen, eta horrek gauza bat agertu zuen niretzat harrigarria. Lehenengo jarrera bestea mozteko eta Sáncheze berak hartu zuen. Hori nik enuen espero, nik uste nuen Feijóo kalako jarrera oztopatzaile bat hartuko zuela, ze horrela jokatzen dute PPkoek azken aldian, lehenago ere bai, baina orain Feijóorekin ere bai, trabatu, oztopatu eta bar, baina nire harridurarako Sánchez bera izan zen, oso urduri ikusi nuena bestalde, debatean zehar, lehenengo jarrera hori hartu zuena, eta ez zion utzi Feijóori ekonomiari buruz hitz egiten ari zirela, bere argudioak garatzen. Argudioak edo datuak eta batzutan datu okerra gainera, ez da. Orduan, hori harrigarria izan zen, da hortik aurrera, lehenengo atala ekonomiaren ingurukoa izan zena, da nik uste, Sánchezek, zeukan hor aukerarik diskurso propioa garatzeko, ez zuen garatu. Etengabe defensiban ikusi nuen, defendatu nahian Feijóoke botatzen zizkion datuen eta valorazioen aurrean, eta oso modu kaskarrean. Nik uste dut lehenengo decepzioa izan zela hori. Zen onbait, pasatu direna pasatuta, ekonomia izan ziteken gai garrantzitsu bat, eta ekonomiarekin lotuta doa zen lanpostuak edo etxe bizitza edo pensioak edalako gaiak. Ez zen aukerarik izan hori garatzeko. Eta ordan, horrek esan nahi du, nolabait zalantzak argitzeko intentzioz ikusten duenak debate hori, ez du ezer garbitan ateratzen. Zalantzan bazegoen honi edo besteari botu eman, nik uste ez duela ezer garbi ateratzen. Hori konklusio orokor modura, gero behar bada zehaztu ditzakegu puntu batzuk.
ikamikak egon zirela argi eta garbi dago, eta gainera EH Bildurekin etaren beso politikoarekin akordioak egitea leporatu zion PPko hautagaiak Sanchezi, eta kontrara buruzagi sozialistak ere ez du hartu zion Feijori eta Voxen matxismoaren aurrean amore emateagatik, ez da? Bai, hori da, ez azkenean, Sanchezek esan sortzen justo Feijori, PP eta Vox parekoak diela, ez, edo geroz eta gehiago antza handia hartzen ari dutela, ez, eta leporatu zion, ez, kete bote txapote hori erabiltzea, eta ia da, alako kanpaina egitea ez diola nire ustez mesederik egiten ez PP eta ez Voxi, ez, azkenean ikusi izan ditugu PP-ren hautagaiak Voxekoak bai noski, baina PP-ren hautagai asko azkenean biktimei ere errespetua faltatzen, ez, eta azkenean biktimak gaur denak elkartu dira, ez, eta idatzi bat egin dute eta publikatu dute eskatzen mesedez PP eta Voxez erabiltzea justo esaldi hori, eta besta biktimekiko errespetua izatea kanpaina honetan, eta beti ez, eta azkenean nire ustez justo puntu horretan Sánchez bai agertu zen indartsuago, edo behintzat leporatu zion hori eta egia da, ez, baina hala ere badaz PP eta Vox boskatzen duten hainbat pertsonak non oso zerre daude Sánchez EH Bildurekin akordioetara heltzeagatik eta horrelako erabakiak hartzeagatik, ez, eta hori erabiltzen dute, supuestamente ez, biktimen izenak edo biktimen papera justifikatzen, baina azkenean biktimak besta, ez zaie importa, azkenean eurek nahi dutena da EH Bildu ez egotea panorama politikoan, ez, eta Sánchez bere kargutik kentzea. Nik uste dut, atzoko debateak, analizia eginda, esan zutena, eta batez ere esaterik izan ez zutena, baino haratago, ez gauza asko ezin izan zituzten esan, baina esan zutena baino sakonago, balio du nik uste balantze orokor bat egiteko ere legealdiarena, ez da. Nik uste PSOE-ren legealdi hau da Sánchezena propioki neurri batean aukera galdu bat izan dela. Da, esplikatuko dut alik eta laburren hau zergatik, ez da, hasi ziren koalizio gobernu bat egiten. Hori promesa bazen, da promesa interesgarri bat akaso, ze lehen aldiz, PSOEk bere eskerreko indar batekin planteatzen zuen koalizio gobernua. Kontuan izan, memoria eginda, zalantzatan ibili zela, eta momentu batean Ciudadanosekin koalizioa egiteko ere aukera maigainean jarri zuen PSOE berak, ez da, zorionez baztertu zuen hori, gero ikusi Ciudadanos nola amaitu den, eta erabaki zuen Unidas Podemosekin koalizio bat egitea. Hori promesa bat zen, baina legealdian zehar PSOE berak da Sánchezek zapustu du Unidas Podemos, eta suzedanioa fabrikatu du, bera fabrikatu du, sumar da, azken finean, suzedanio bat, domestikatua esango nuke, ez da. Hori da PSOE-ren lehenengo akatz larria nire usterako. Podemosekin batera eta Podemosek bultzatuta egin zitezken lege progresista asko eta asko, bertan bera gelditu dira edo zapustuta edo erabat aldatuta, ez da, eta Podemos bera zapustu du. Lehenengo akatz importantea. Bigarren, irabazi, eskumak irabazi du zergatik, PSOEk eta Sánchez berak erosi egin ditu eskuinaren argudioak. Bai biktimen inguruan, presoen inguruan, aliantzen inguruan, egia esateko, aliantza zehatzik ez du egin. Ez Bildurekin, ez RZ-rekin. Eta are gehiago, hain nabarmen erosi ditu eskuinaren argudio faltzuak, zeren eta maiatzeko hauteskundeen bezperan, eta ondoren, erabat baztertu egin du Bildu. Nafarroan, Iruñan, hainbalekutan, eta Bilduren etzai bezala aurkeztu da PP-rekin batera, hainbat tokitan, Durangon, eta bar. Ordan, klaro, politika hori egiten baduzu, zure aliatu interesgarrienak zapustu, beste batzu fabrikatu, domestikatuak, eskuinaren argudio guztiak irabazi, derrigor, eztabaidan, defensiban jartzen zaitu eskumak. Eta hori gertatu zen. Denbora guztian, atzo, Sánchez defensiban zegoen, ezin zuen zer sendoa defendatu, hain justu ere lehenagotik irabazita
zegoelako eskuina argudio sakonetan. Osea, eskuinak jan egin dio terreno ideologikoa eta programatikoa PSOE-ri berari, PSOE-ren jarreragatik da Sánchezen jarreragatik. Nik uste hau sakoneko arazo badela, eta honek ezer honik ez dakar. Nik oso zaila aurreratuko dut pronostiko bat, oso zaila ikusten dut PSOEk eta Sánchezek errekuperatzea kanpaina. Eta tamales diot, biak dira txarrak, biak dira, ez dira ez bata ez bestea hautagai niretza behintzat desiragarriak, baina noski okerragoa da PP-Vox aliantza. Da tamales susmatzen dut atzoko debatean indartu egin dela. Sánchezek eta PSOEk agertu duten ahulezia estremoagatik indartu egin da PP-Vox gobernuaren aukera. Proposamen gitzi orduan eztabaida horretan, baina hori bai, hurrengo hauteskundetarako proposamena egin zuen PPko buruak, eta boto gehien lortzen dituen indarrari gobernatzen usteko konpromisoa idatziz jasotzeko eskatu zion Sánchezi, eta Sánchezek hori ez zuen onartu, eta horiek horrela argi dagona da gobernu osaketari dagokinez, Euskal Alderdiek gobernua osatzeko giltza izango dutela, eta hor daude ez, bai EH Bildu, bai EAJ horren leian. Bai, hori da ez, eta azkenean, Aitor Estebanek esan dago, ez dagoela SBS, erabakia ez dutela hartu oraindik. Eta askotan esaten dela, PP eta Voxekin akordio batera helduko diela, baina eurak hasiera baten esan dute ez. Orain ikusiko dugu zelan doian kanpaina eta zein izango den azkenengo erabakia, ez? Ez dakit, behar bada lortuko dute, bai EAJ eta EH Bilduren babesa PSOE eta Pedro Sánchez ez, baina ez dakit horrekin nahikoa izango da PP eta Vox justo boteretik gentzeko, ez? Azkenean, Carmelok esan dago moduan, indarra bere ganatzen ari dira, eta hori ikusi da Espainiako hainbat lekutan, ez? Extremaduran, Andaluzian eta Kastillan, boto asko irabazi zituzten azkenengo hauteskundeetan, eta behar bada berdina egingo dute oingoko hauteskundeetan, ez? Eta ikusiko da, ze azkenean, batzuentzako BP eta Vox boterean egotea atzera pauso ikaragarria da, baina beste batzuk ordez, igual euren egoera pertsonalean edo euren individualismoan sartzen baldin badira, ulertzen da, edo behintzat kontestu horretan uler daiteke ez importatzia denon eskubideak eta LGTBI eskubideak edo feminismoaren borroka, ez da violentzia matxista ez, eta hainbeste atzera pauso egiten dituzten alderdi hauek beste azken batean. Nik uste dut eztabaidak ez duela bere osotasunean gertatzen ari dena agertzen da. Eztabaida hain pobre izan dare gutxiago, ez da. Nik uste dut PP aspaldiko hilabetetan hasi dela ja estatuko gobernua, da Madrileko gobernua, Moncloakoa eskuratzeko prozesuan. Eta konturatzen bagara guztiok ikusten dugu azken aldian, eta maiatzeko hauteskundeen ondoren modu nabarmenean, ari direla PP-Vox aliantza hori gauzatuz, lehenagotik ere Kastillan bazegoen, baina orain gehiago modu nabarmen, Espainiar penintsulako geografia urdinez jazten ari dira, eta urdin ilunaz gainera, urdin neofrankista edo fascistas, eta erabat ados gainera Feijóo eta PPren zuzendaritza horrekin. Extremadurako adibidean ikuste paradigmatiko izan zela. Claro, hori ikusi ondoren, inkluso PP berak gratis eta more, nonbait, EAJ-ari eta PSOE-ri hemen bertan ere emandako apoioa ikusita, sorna bazen, benetan irrigarria zen, atzo Feijóo ateratzea paper batekin esaten, apoiatu behar zela botu gehien lortu zuen kandidatura edo lortuko duen kandidatura. Hori irrigarria da, broma makabro bada, politika apurua jarraitzen duenarentzat, ze benetako pirata bezala portatzen dira beraiek. Eta indar nagusia askotan gertatu den bezala, EH Bildu denean adibidez, hau da, beste itxaropen promesa bat, berei dira lehenengoak pirateatzen
PSOE-rekin eta EAJ-rekin batera adibidez, hori egiteko, ez da. Beraz, prozesu hori ja garatzen ari da PP eta arrakastatzu. PP eta Vox. Vox goraka doa, boto intentzioan ere, PP aurretik doa, eta Sánchezen PSOE-ri kostatuko zaio ikaragarri. Eta gero dago beste kontu hori, ez da, komentatzen dena, erabakigarriak, nor izango da erabakigarria, Bildu izango da, RC izango da. Claro, zer da erabakigarri izatea eta zertarako? Hau da, aritmetikoki agian duda egiten dut, gauza dauden bezala. Maialenek esan duen bezala duda egiten du nik ere. Baina agian Bildu eta RC-ren botuak gehituta, edo hobe esan da eskainoa gehituta, agian gertaziteken PSOE sumar adibidez, koalizio hori, koalizio gorri edo larrosa hori, ez da, kokatzea hor gobernua egiteko moduan, agian, baina, klaro, nora darama horrek, hau da, lehengo legealdi osoa, bertan behera doan bide bat izan bada Sánchezekin zer izango da hurrengoa, ulertzen diazu, zer da erabakigarri? Nik uste dut hor azterketa interesgarri bat dago Euskal Herrian da Euskal Herritik egiteko. Guk hemen alderdi progresistenak eta interesgarrienak ze funtzio bete behar dugu? Sánchezen PSOE-ren konparsa izan behar dugu? Sáncheze gobernara dezan Madrilen, da gero bere gobernuarekin hori egin dezan? Hau da, ailegatu benetako ordua eta Bildu bera baztertu PP-rekin batera? Osea, horretarako nahi dugu erabakigarri izan? Nik uste dut hor benetako debatea orain hemen egiteko daukagula. Madrileko hauteskundetako, hau da, parlamentuko hauteskundetako eszenatoki hori gurea da eta ez da. Neurri handi batean arrotza da, atzoko debatean ez geuden, evidentemente ez geuden, ez da, ez batean, ez bestean. Aipatu ere, apenas aipatu zuen Sánchezek eta proposamen bat ere zuen egin, Euskal Herriko bat ere ez. Espada baten bat kaltegarria, ez da. Orduan, zer da erabakigarri? Nik nahiko nuke erabakigarri izatea hemen. Hau da, nik uste Madril eraiki eta Estatu Espainiarra eraiki batekin edo bestearekin baino, debate interesgarriago daukago hemen gure nazioa nola eraiki. Nazioa eraikitzeko plana behar dira. Da hori ez da bakarrik esatea, bihar etzi etorkizunean independenteak eta republika izango gara. Hori ez da ezer esatea. Egin behar da plan konkretu bat naziogintzarako. Gure naziogintza ahultzera doana. Eta are gehiago PP eta Vox gobernura llegatzen badira. Planak erabakigarri izan behar dugu etxean. Hori da nik uste importantea. Da ez gara izango, askotarako ez behintzat. Ordan hori errealismo aztertu behar da, uste honik. Da atzokoak errealismo dosi handi bat dakar Euskal Herrira uste honik. Ze agian RC eta Bildu planak egiten dabiltza erabakigarri izateko, eta hori aukera hori bera ere esai aurkeztuko. Orduan kontu zibil gaitezen, izan gaitezen errealistak, eta gure benetako garrantzia daukagun tokian, hemen, Euskal Herrian kokatu, ez da, nik uste dut, debate hori egin behar du. Gero helduko diogu berriro politika alorreko gaiei, baina orain beste gai bati helduko diogu. Izan ere, Espainiako Konstituzio Auzitegiak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako toki erakundeen legearen 6.2 artikuluaren zati bat bertan bera utzi zuen pasaden astean, eta horrekin Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udalei euskara hutsez funtzionatzeko bide hau itzi, ezta? Eta erabaki hori salatu dute eta hizkuntza eskubideak defendatzeko elkarretaratzeak egin zituzten atzo, Arrasaten, Zarautzen eta Mutrikun. Eta gaiari heltzeko solasaldian heldu baino lehen, pantailaren beste alboan dugu Maite Etzani, Zarauzko euskara teknikaria. Eguerdion, Maite. Eguerdion. Aipatu dugu, ez da, Konstituzio Auzitegiak toki erakundeen legearen 6.2 artikularen zati bat bertan bera utzi zuen pasaden astean, eta horrekin, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udalei euskara hutsez funtzionatzeko bidea itzi, ez da? Eta erabaki hori salatu eta hizkuntza eskubideak defendatzeko elkarretaratzea egin zenuten atzo, zer nolako harrera jaso zenuten? Elkarretaratzea Zirika Euskara Elkarteak antolatu zuen, ez udalak, baina udalak bat egin zuen noski elkarretaratze horrekin.
Jende ugari hurbildu zen eta egia esan, pozgarria da guretzat ere, herritarren babesa badaukagula jakitea, ez? Bai, oso momentu, polita izan zen, babes hori jasotzea eta herritarren aldarrikapen hori hantxe bertan ikustea. Orduan, eta zer suposatzen du artikuluaren zati bat bertan bera usteak? Ez dakigu oso ondo zer suposatuko duen, guk ez daukagu asmorik printzipioz behintzat kasu handirik egiteko, baina, artikulu horrek emate zion lege babes bat, udal askok aspalditik zabalik geneukan bide bati, Zarauzko udalak ere, udal legea onartu aurretik erabakizun euskeraz lan egitea. Nola bestela, gure langile guztiak euskaldunak dira. Urtetan egin dugu lan bakoitzak bere hizkuntza eskakizuna lortzeko. Urtetan trebatu dira langile guztiak beraien lanak euskeraz txukun eta modu errez batian egin ahal izateko. Bi hizkuntzetan lan egitea ez da zilegi, langile bati ezin zaio eskatu bi hizkuntzetan lan egiteko. Orduan, Zarauzko udalak bere garaian erabakizun euskeraz lan egitea eta gaur egun neurri handi batean euskeraz lan egiten dugu, baita gai, ez dakit, zailenetan ere, zailenak iruditzen direnak, hirigintzan adibidez. Orduan, guretzat lege hori, udalegia izan zen, babes juridiko bat emate zigun, hartutako erabaki horri babes juridiko bat emate zion. Orain zer gertatuko da? Ez dakit, guk berdin jarraituko dugu euskeraz lanean. Gure langileek behintzat ez dute kontrakorik azaldu, gure ordezkari politikoek ere ez dute kontrakorik azaldu, eta guk berdin jarraituko dugu. Zer suposatzen duen euskerari eraso handi bat, hori horrela da. Euskerari eta ez euskerari bakarrik, euskaldunoi. Euskal komunitateari eraso handi bat. Euskerak behar ditu erabaki tinko, irmoak eta koherenteak. Uste dugu, udal batek erabaki hori hartzea badala erabaki koherente eta gaina eraginkor bat. Herri euskaldun batek merezi du euskeraz lan egiten duen udal bat. Guk hori betetzeko asmoa daukagu eta horrela lan egiten jarraitzeko asmoa daukagu behintzat. Euskararen kontrako erasoa aipatu duzu, hizkuntza eskubideen urraketa, gainera oldarraldi judiziala aipatu da askotan, ez? Gainera ez da bakarrik egiten den lehenengo erasoa. Ez, aurreko eztabaidan ikusi da, ez da? Alderdi batzuk horre indarra hartziak karri du horrelako kontu bat, ze hau Voxek sartutako legite baten ondorioz sortu da, eta, ez dakit, badaukago lana, ez? Horrei guztiai aurka egiteko eta elkarrekin egiteko aurka, ez? Horregatik, atzeko elkarretaratzea bezalako momentuak, pozgarriak diaz, instituzioek erakundek bakarrik ezin dute. Herritarren laguntza eta herritarren bultzada eta herritarren aldarria ere beharrezkoa izango da bide honetan aurre egiteko. Atzo Zarautzen elkarretaratzea egin zenuten eta zehazki Zirika Euskara taldeak deitu zuen protesta eta gainera talde hori sortu berri da, ezta? Zertan datza edo zein da bere helburuak edo nola dijoa? Zirika Euskara elkartea oraintxe sortu berria da eta irailean egingo du bere aurkezpena. Irailean 14an daukate jarria eguna eta pixka bat egoerak horrela bultzatuta erabaki zuten elkarretaratzea hau antolatzea guztiz erabaki arrakastatsua eta erabaki zuzena. Euskara elkarte batek ditun helburuak izango ditu Zirikak. Horretan ari dira lanean oraindik eta nahiago nuke beraiei buruz beraiek hitz egitea. Oso ondo, eskerrik asko gurekin izateagatik Maite Etxandi, Zarauzko Euskara Teknikaria. Eskerrik asko zuei aukera emateagatik. Aipatu dugu, ezta? Madrilgo Konstituzionalak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udalen euskari lehentasuna ematea eskatzen duen legearen artikulu bat ezabatu duela. Ikusi dugu, ez dara gainera lehenengo gertaera, ez? Euskararen kontrako erasoak, oldarraldi judiziala. Nik uste dana dela bat, oldarraldi judiziala, poliziala, eskuinarena,
eta PSOE-PP-rena, gogoratu PSOE-PP bat egiten dutela sarri askotan Euskara baztertzeko, ez da? Nafarroan zer esanik ez, Gasteizko legebiltzarrean ere elkartu ziren Euskararen aldeko lege proiektu bat bertan bera usteko, utzi nahian, esan dut Madrilen ere bai, eta hor PSOE-ren da, PP-ren hizkuntz politika nahiko bateragarria da, batez ere gazteleraren inposaketan eta euskararen bazterketan. Puntu batzutan, genozidio kulturaleraino ailegatuz, Nafarroan adibidez apartheidarekin, ez da? Hori horrela da, orduan ez gaitezen engaina. Estatu Espainiarrak batu egiten du botere judiziala, botere politiko parlamentarioa, eta mediatikoa ere bai euskararen kontra, eta euskara baztertzeko. Da hori genozidio kulturala da, argi eta garbi esan da. Claro, ze egin behar dugu guk, zein da erantzun egokia eta eraginkorra, ez da, zirika oso ondo, zirikarena zarautzen, gogoratu behar dut, zirika hor bilduta zegoen une berean, Voxeko ordezkariak ere aurkeztu zirela zarautzen bertan. Egon ziren Donostian, Martuteneko gartzela aurrean, da gero zarautzen agertu ziren. Hau datoz esaten, hau Espainia da, eta nik badaukat indarra hori inposatzeko. Ari da inposatzen, ez da? Nik uste dut hori da erabaki politikoa da estatuarena, eta estatu ordezkariena. Hori horren larria da. Claro, paradoja da, Madrilen tribunal batek erabakitzea, Euskaldunok Euskal Herrian ezin dugula euskararik egin, eta egin behar dugula gaztelera, ez da? Hori harrigarria da, eta eskandalo antidemokratikoa da, biztan da. Nola egin aurre horri? Nik uste importantea dela udalek lagun dezakete, UEMak lagundu beharko luke modu kooperatiboan, da elkarlanean, noski egin beharko luke, nik uste egiten duen, baino askoz gehiago, baina gero herritarrok. Hau da, nok esango dit niri gaztelera egin behar dela, nok esango dit. Nok esango dit nik ez dudala euskara egin behar nire herrian, nok esango dit. Nire erabakian dago eta herritar asko elkartuta, erabaki hori kolektibo bihurtzen da, eta horrek ematen dio euskarari indarra, ez da? Hau da, desobedientzia egin behar da, egiten da desobedientzia, baina nok inposatuko digu gure nortasunaren kontra, gure hizkuntzaren kontra aritzea geure herrian. Hori geure esku neurri handi batean dago, gure esku dago esaten denean, hor daukagu adibide bat, ez da? Gure esku dago, euskara egitea, eta behar bada gaztelera ahaztu egitea ere bai. Horrela jartzen badira, niri gero eta gehiago astu egingo zait, gaztelera, haizu. Eta nok esango dit egin behar dudala. Agian egiten dut euskara eta gero behar denen nazioartean inglesa egiten dut. Halako jarreak hartu beharko ditugu, halako inposak eta genozida baten aurrean, ez da? Nik uste dut, ordua dela euskaldunok hitzar gaitezen da jarrera aktiboagoak hartu ez, simbolikoa bakarrik, manifestazioa ondo dago, lagun asko ikusi ditut hor, bide batez esan da, baina zerbait simbolikoa da. Eguneroko bizitzan ekintza linguistikoak milaka eta milaka dira egunero. Hor hartu behar ditugu erabakiak. Eta, hizkuntza eskubideak defendatzeko, aipatu dugu, ez? Nola Mutrikun, Zarautzen eta Arrasaten elkarretaratzeak egin zituztela atzo, atzoko elkarretaratzearen irudi batzuk ikusiko ditugu, eta orain jarraituko dugu. Gairekin jarrituko dugu, ez da? Maien ikusitugu irudiak, ez da? Elkarretaratzeak atzo jendetzuak, ez dakit zer duzun? Bai, ez, eta azkenean, aipatu dugu, ez? Zer nolako abestia proposa
abestu zuten atzo. Ikusten da, azkenean, boxen helburuak pixkanaka heltzen ari dira, eta ikusten eta pairatzen hasi gara, azkenean, hori izan boxer txartutako elegite baten bitartez lortu dute arau hau kentzea, eta bere boxen helburua beuren programan jartzen dute, da autonomia erkidego guztiekin bukatzea, eta hizkuntz bakarra erabiltzea, eta da espainola, leku guztitan, Eta, guk uste dugu bakarrik boxen nahia edo helburua dela hau, baina bai auzitegi konstituzionala eta auzitegi nazionalan barruan badaz lobby batzuk non hori defendatzen dute eta euren potere guztia erabiltzen dute hau lortzeko, eta hori da niri beldurra ematen doztana, azkenean gobernua alde baten berdin da ezain den edo zein izango den, ze naiz eta Pedro Sánchez boterean egotia edo naiz eta PSOE boterean egotia eta PP eta Vox sartzia, badaz epaitegi edo auzitegi batzuk non botere hori dau hor, eta azkenean eurek uste dugun baino botere handiago dauki, eta Maitek esan dagoen moduan, ez badauki, nire ustez bidea da kasurik ez egitea. Euskaraz bizitzea edo saietzen bizitzea eta holako arauak eurak jartzea nahi dutena, baina gure alde egitea eta euskararen alde egitea, ze azkenean gure hizkuntza da, Eta justo boxen eta elegite horrek jartzen zuen, euskara udal batzutan kideen hizkuntz eskubidea, edo euskaraz ez dakiten kideen hizkuntz eskubidea urratzen zuela da, eta besteon eskubidea ze. Osea, ze da, pertsona bakar bat euskaraz ez baldin badaki edo ez badau ondo ulertzen ja gaztelerara pasa behar dia, naiz eta beste guztiak euskaldunak izatia, ez dauko zentzurik. Politika izan dugu lehen erdigunean, berriro itzuliko gara apur bat horren inguruan hitz egitera, izan ere, memoriaren arloan maitzear dagoen legegintzaldiak argiak eta itzalak izan ditu, ezta? Eta memoria demokratikoaren legea onartu zen kongresuan, baina sekretu ofizialen legea gaurkotzeko aleginak porrot egin zuen, eta lege egitasmoa bertan bera utzi dute oraingoz. Ia da, nik ez dakot esperantziarik sekretu ofizialen legea aprobatuko denik, eta sekretu horiek desklasifikatuko dienik, ez Pedro Sánchezekin, ez Feijóorekin, eta berta gutxiago ez, Abascal eta bere kideekin, ez, eta nire ustez da sekretu horien artean, bai PSOEko kide izandakoak eta dienen kalte egingo dielako, ez, eta ez zaie komeni. Eta kide horiek boterean egon bitartean edo bizirik egon bitartean ez dira sekretu horiek jakingo, ez, eta azkenean badaz pertsona asko non gal eta beste egindar batzuen biktimak izan dienak eta justiziarik inoiz izango ez dutenak, ez, eta hori da nire ustez kaltegarriena. Nik uste dut balantzea, arloka egin daiteke, egia da, memoria eta sekretu ofizialak horien lotuta doaz, nolabait ematen du ez da, historia hurbilaren errebizioarekin edo egia hor nagusi egitearekin. Ze gertatzen da, nik uste ezinezkoa dela hori Estatu Espainiarrean, argi eta garbi esan da ez da. Estatu Espainiarra berak, estatu bezala dirauen bitartean, nik uste dut ezinezkoa dala, begira zer diodan, Zergatik, estatuaren oinarrietan, genozidio eta krimena daudelako. Krimen frankista, genozidio izugarria izan zen, estatu golpeak ekarri zuen, gerra zibila deitzen zaio, hori izan zen krimen antolatu bat, ez da, osea, Gerra zibila izan zen nazismoak egin zuena herrien kontra? Ez da. Izan zen krimen, giza krimen kolektibo bat eta genozidio bat. Frankorenak ez dauka alde handirik, esan edut. Hori gerra zibila baino izan zen estatu golpe lusatu bat eta genozidio antolatu bat, ez da. Eta, klaro, hain zuzen ere, genozidio horrek indarrean jarri zuen estatu hau. Eta hor dago kontua, hor dago koska.
adibide batzuk ipiniko ditu gero, ezta? Claro, estatu honen oinarria monarkia borbonikoa. Frankok izendatu zuen. Ikusi dugu gero monarka hura Frankok hautatua non dagoen, da ze ibilbide egin duen, da daukan. Baina hori da, estatu honen zutabe bat, ze hura, bueno, disimulos kendu zuten eta oporretara bidali Saudi Arabiara ez dakit non dagoen hortik, ez da, urrez betetako oporra gainera, baina bere semea jarri zuten. Esan nahi dut, Borboien monarkia hori Frankok berrezarria Errepublikaren, Espainiako Errepublikaren kontra, zutabe bat izan zen eta da estatu honetan. Epaileak esaten dugu, epaileen sistema osoa lehen top deitzen zen, orain Audientzia Nazional, baina bizkarrezurra berbera da. Hau da, frankismoak modu horretan genozidio baten bidez eta eskuin muturraren politika belicista eginda, ezarri zuen estatu hau. Ikutu batzu baino zaizkio egin, amnistia bat egin zen, 1977an aparapos estatu horren errudun eta kriminal nagusiak salbu usteko. Ordan, hori da errealitatea. Estatua berak altzatuko ditu sekretuak eta biztan utziko du hori, ez du egingo. Ordan, memorian traba jartzen dira, itxurazko memoria bat egiten da, memoria legea bezala, baina ikusi dugunez, edozein indar progresistak, lehenengo Unidas Podemos izan zen, baina gero baita Bilduk eta EAJ berak eta bar, egundoko kritika egin zioten da gauzak horrela daude, ezta? Eta gero sekretu ofizialak ari gutxiago, zergatik? Sekretu horien zati handi bat demokrazia dituan eginda. Gal hor eginda. Guardia Zibilaren jokabidea, ez gal, baizik eta Guardia Zibila bera, piramide bezala, goiti bera, eta gaur egun agintean dauden generala Guardia Zibilean, hiltzailea dira. Zer nahi duzu esatea? Ordan, hoiei altzatuko zaie sekretua? Ez, ze altzatzen bada, mundu guztiaren biztan gelditzen da, zein den estatu honen egitura da zeintzu diren zutabeak. Hau da, sekretuak altzatu eta memoria benetan lantzeko zeintzu zientifiko batean, Espainia amaitu egin behar da, egitura bezala, eta egin behar da beste zerbait. Da horren aurrean gaude, lehen ere hauteskunden inguruan esan dugu, hemen arazoa ez da Madrileko talde baten edo bestearen laguntzaile izatea edo bihurtzea. Bildu bihur daiteke, PSOEren laguntzaile. EAJ bihur daiteke baten zein bestearen laguntzaile, ze hori da bere izakera, ez da? Baina ez, kontua da beste zerbait behar dugu, beste egitura bat. Eta beste egitura baldin bada Euskal Errepublika bat, hori antolatzen hasi behar gara, ez bakarrik esan. Hor altzatuko ditugu sekretuak. Begira, adibide bat emateagatik. Ni nabil aspaldian, ez da, eta hori nabarmen agertzen du gainera, Gernika batzordean lanean. Sortzailetariko bat izan nintzen, hain justu ere, Gernikan ikastolan lanean enbilela, urte asko dira. Oraindik Franco biziri zegoen. Da, hasi ginen reklamatzen, haizu, memoria historikoa eta sekretuak altzatzea. Hori hasi ginen. Da, memoria zen, amaitzeaia, ipuin naskagarri hura, Frankok garatu zuena esan ez zela bombardaketarik egon, eta hori gudariek eta komunistek errezutela Gernika. Hori da memoria, estatu honen oinarrian dago memoria, eta ez zuten aldatu nahi. Eta ordan hasi ginen lan egiten, naziarteko historialari handi batzukin, eta hemen lekukoekin, eta apurka joan zen desegiten bertsio ofiziala. Ofiziala, ez ja Frankorena, baizik eta estatuaren bertsio ofiziala. Atzo arte indarrean mantendu dutena. Gero hasi ziren, bombardea bai, baina Kondor Legioa izan zen da hauek ezekiten ezer. Gero, bazekiten baten batzu, Frankok ezekien ezer. Eta, ekarri Frankoren agiria, sekreto ofiziala, hor ikusten duzu. Gero, bai, egin zen, agian espainol batzuk ere bazekiten zerbait, Frankok ezekien da gainera hildako gutxi batzuk izan ziren. Jode gutxi batzuk. Hasi ginen ikertzen, da gure historialarie deskubritu dute 2000-tik gora izan zirela hildakoak, eta asko ezabatu egin zirela. Hor dago adibidea, ez da, azken momentuan, igaz eta aurten, PSOE bidali du ordezkari bat. Ez da, Sánchez bera etorri, bidali du ordezkari bat Gernikara, ez da, Bolaños. Eta Bolañosek planteatu du
bueno, bai, txarto egon zen bombardak, eta ez ginen gu izan, frankistak izan ziren, baina, bueno, tal, orain, artxiboak ireki ez dira irakitzen. Gernika, Picassoren Gernika, Madrilen, badespada. Ordan, ze memoria, ze sekretu altzatu. Espainia honekin ezin da, hori da seriotan aztertu behar dugun zerbait. Eta beraz, alternatiba ez da balizko gobernu progresista bat Madrilen, ez alternatiba da geu antolatzea errepublika propio bezala, baina hori prestatu egin behar da. Ez da deklaratiboa bakarrik. Ez da Durangoko mitin batean esateko zerbait, hori baino askoz gehiago izan behar da. Claro, begirada zentratu behar dugu talana hemen. Eta ez dugu izan behar Madrileko kandidato txar baten konparsak. Erabakigarri, horretarako ze erabaki. Hemen, erabakiak hemen egin behar ditugu. Eta, estopako estopo eta apurka izan bada ere, bilorpen handi ekarri dituzte azken bi urtek presoen auzia bideratzeko, sakabanaketaren amaiera eta espetxe arloko eskumena. Aurrekoa kolokan da ordoa, Moncloarako lehia eskutik hasita. Bideo bat jarriko dugu eta jarraian helduko diogo gaiari. Hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin esna kantu bat abestu genion ze aska utxari takoiz batez el puertoko gartzelan esnatu ginen. Aipatu dugu, sakabanaketaren amaiera eta espetxe arloko eskumena. Hala ere, kasua presoen alorrean, oraindik hainbat eskumen lortzea daude, hirugarren gradua eta olakoak, ezta? Azkenean, PP eta Vox boterean sartzen badia, ikusiko dugu, ez? Orain gaur egun eta azkenengo urtetan, beti izan dira oztopoak, ez? Naiz eta Pedro Sánchez, boterean egon. Baina oztopo gehienak nire ustez ere auzitegi nazionaletik datoz eta lehen esan duan moduan, ez? Hor, naiz eta gobernu progresista edo progresistatzat bat hartzia, bertan dagoen lobi, edo eskuineko lobia edo bertan da zen pertsonak ez, saiestuko dute edo behintzat saiatuko dira edozein neurri berri saiesten edo oztopatzen, ez? Eta hori eskenean oso latza da, hainbeste eta hainbeste urtetako sakabanaketa eta hainbeste urte ikusten, ez? Hemengo pertsonak Espainiako edozein tokitara fatea euren familiak ikusteko eta bertan espetxetan izandako tratamendua, ze azkenean badakigu, ez? Berizketa handia dagoela preso batzuk eta besteen artean. Baina hala ere ez dakit, Pedro Sánchez boterean mantentzen baldin bada euren egoera hobetuko denik ala ez. Ze lortuta dagoena behintzat mantenduko da, baina gauza handiagorik ezakit lortuko dutenik, etxeratuak izatea edo hirugarren gradua irabaztea, ze azkeneko urtetan eta hilabetetan ikusi dugu, ez? Bai, hasiera batean hirugarren gradua ematen dutzie batzuei, baina gero berriz kentzen eta olako tratuak eta olako neurriak hartzen, ez? Eta azkenean hori bai salatzekoa da. Begira, asunto hau oso asunto potoloa da, ez da? Oso potoloa, eta pargatu nitaz hitz egitea, baina 80. hamarkadan hasi nintzen Amnistiaren aldeko batzordetan lan egiten. Hamarkada joan dira, ez da lanean, 3 aldiz egonaz gartzelan preso. Eta azkena 2010 arte, 2010ean utzi ninduten libre, ez da? 3. aldi horretan. Gaia beraz apur bat ezagutzen du barrutik eta lanetik, ez da?
Euskal preso politikoa segula santan ez gara joan gure militantziara eta gure lan politikoa egitera gartzelatik irteteko. Ez da gartzela sartzeko ere, baina sartu gaituzte. Eundaka eta milaka, ez da. Ez gartzelatik irteteko. Joan gara egoera hau aldatzeko. Eta sakon aldatzeko. Claro. Orduan, egoera aldatzen ari da, baina okerrera. Biharetzi PP eta Bosek hartzen badute gobernua, pentsa zazu. Baina eta PSOE berak hartzen badu ere, PSOEren gobernupean ikusi Audientzia Nazionalak zer egiten ari den. Hau da, pausu bat ematen dugunerako bi atzera egiten ditu. 3. graduak, non daude? Gobernuaren menpe omen dagoen fiskaltzak errekurritu egiten ditu, eta agentea berriro gartzera bidali. Akusazio berriak eta epaiketa, makroepaiketa berria prestatzen ari dira. Orduan, bidea ez da inoiz lineala izan, eta ez da izango lineala. Eta hau egoera preso politikoen egoera aldatzeko, arlo honetan ere aldatu behar da testinguru osoa. Hau da, PPrekin okerrera, baina PSOErekin obera ere ez. Adibide bat da, ez? Aitor eta Galerren kontuan gertatu zena, egia da hori ezker abertzalearen kontrako oldarraldia, ez da? Noski, hori da, esan nahi dut, hemen azken finean preso izan zaitezke Biharetzi berriro, ni esan naiteke, badut horren kontzientzia, ez ja, eta desagertu zen, eta esan zuen, utzi zuen bere bidea, Borroka Armatuarena, baina bilduko izategatik izan zaitezke preso. Orduan, eta prozesu bat egin, niri bi egin dizkiate makroprozesuak HBko eta Batasunako buruzak izateagatik. Orduan, zertan gabiltza, esan nahi dut, hori da arazoa. Arazoa sustraitik aldatzen dugu, edo bestela preso politikoak izaten jarraituko dugu. Azken mendeetan, belaunaldi guztietan egon dire Euskal Herrian preso politikoak. Hau da, nazio antolatu behar dugu hemen, eta erabakigarriak izan behar dugu hemen, da presoen gaian ere bai hemen. Bestela, jarraituko dugu preso politikoak izaten. Gora beratzu izango da, egongo dira olatuak, agian PSOE bere komenientzak askatuko ditu batzuk, Aznarrek egin zuen, bere garaian, da begira gero nola joan ginen berriro. Zenbat herrerako martza egin dugu, zenbat manifestazio urtarriletan. Hemenen gauzak sakon eta serio aztertu behar dira, nik uste dut. Aratuko dugu gaiez orain bai, eta klima larrialdiaz eta beroaldiaz hitz egingo dugu. Izan ere, 35 graduren bueltan egongo dira gaur termometroak Hego Euskal Herriko txoko askotan, eta ur asko edatea eta eguzkitan egotea saihestea aholkatu dute, eta horren inguruan bideotxo bat jarriko dugu eta gero jarraian helduko diogu gaiari. Lehortea ez bada harria erauntxia da, klima larrialdiak nahiko zoratu du Euskal Herriko eguraldia. Abisu laranja ezarrita dago Nafarroan eguerditik iluntzen arte. Bero boladari nola edo hala aurregin beharko diote. Nafarroa erdi eta hegoaldean are bero handiagoa egingo duela espero da. Erriberan temperaturak 40 gradura iritsiko direla aurreikusi da. Lehortari lotuta Euskal Autonomia Erkidegoan erakundeetatik ikusi dute egoerako hobera egin duela. Azkeneko 6 aste hauetan hobetu egin duela, forma nabarmenean hobetu duela egoera klimatologikoak. Egin duen euriak nolabaik mugatu du genduzken arazoak. Jaurlaritza eta lehen sektoreko ordezkariak bildu dira nekazaritzako eta abeltzaintzako ustiategiek bizi duten egoera aztertu eta aurrerantzan hartu beharreko neurri eta erabakiak zehazteko. Ildo horretan abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzari aurre egiteko aberentzako jatekoa kanpotik erosta erabaki dute. 1000 tona lasto erosiko dizkio Jaurlaritzak Frantziari. Momentu honetan lasto falta handia dago estatuan, zati naiz eta Euskadin euria egin duen azkeneko aste hauetan estado norrimeste ez du egin eta dagoen lasto kopurua oso txikia da. Azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere Araba erdialdean eta Arabako Errioxan ekoizpenaren 20% inguru galdu da Lehortaren ondorioz. Horregatik bigarrenez bildu den nekazaritza eta klima aldaketarako mahaian erabaki dute laguntza hauek onartzea. Joan den asteko kazkabarrek bestalde Araban eragindako kaltei dagokienez horiek zenbatzen eta aseguruen estaldurak aztertzen jarraitzen du Eusko Jaurlaritzak erabakiak hartzeko. 30.000 hektare afektatu zituen eta galera nabarmenak izan ziren. Ipar Euskal Herrian ere Ezpeleta eta Senpere hondamendi eremu izendatzea erabaki dute azken aldiko eurite eta kazkabar erauntxiengatik. Bertako piperren uztaren zati handi bat galdutzat izan ostean.
Eta Ipar Euskal Herriko kostan berriz aurreikusi daiteken lehortea dela eta neurriak hartu eta ura moztu dute Lapurdiko hondartzetako dutxetan eta hanka garbitzeko iturrietan. Entzun eta bizi izan dugu, ez? Joan den astean kaskabarrak, ikusi genituen irudiak, egunotan temperatura altuak, klima larrialdi betean bizi gara, egia da gobernuek neurriak jartzen dituztela, ez dakit nahikoak diren? Ez dira nahikoak, ez? Azkenean muturreko fenomenoak ikusi izan ditugu eta jarraituko dugu horiek ikusten, ez? Azkenean behitu ze pasadan Gasteizen, ez? Eta onjala aste batzuk ebe bai Zumaian antzeko tormenta bat egon zen, ez? Eta zenolako kalteak egin zituen, ez? Eta lehorteak hor daude, ez? Badaz, bai udal batzuk, non gida batzuek sortu izan dute, ez, babesleku klimatikoekin, eta bintzat Bilbon, badaz batzuk, eta babesleku klimatikoak badibidez da metroa edo Korte Inglesa. Behitxu, ez, nire ustez, hiriak guztiz aldatu beharko litzateke, ez, azkenean, badana zementuz jartzea, ez da mesedegarria, bertan bizi garenentzako, ez, eta azkenean, naturarekin bukatu dugu, ez, gure eraikuntzak eta gure mundua, ez, sortzeko, eta orain natura horren mesede handia behar dugu, ez, eta ezagit zelan konponduko dugun, egin dugun kaltea, ez, eta, bada saia agintari batzuk, igual, boterera heltzen diesenak, non, klimaren aldaketan ez dutela sinisten, ez, eta larrialdiak ez dutela sinisten, eta behintzat, euren menpe baldin badago alako neurriak hartzea, behitxu zelan egongo garen, ez. Zelan egongo garen, hori da, begira, zehatz mehatz esateko, Vox alderdiak ukatu egiten du larrialdi klimatikoa batetik, eta baita ere matxismoa. Bale. Rajoy izeneko batek, gogoan izango duzu, M. Rajoy batek, esaten zuen bera linguzu bat zeukala, hau Espainiako presidentea zela eta apuro handi bat erretzen zuen bitartean, entzunionik betaurreko hauekin ikusi nuen, esaten zuela, hori ipuin bada, ez dago larrialdi klimatikorik nire linguzu fizikariak, unibertsitateko irakasleak esaten di niri ezetz, hori gezurra dela. Osea, maila hori dagoena, ez da? Eta maila hori etor daiteke berriro, hauteskundeen ondoren halako gobernu bat egiten bada. Bueno, hori batetik. Bestetik, begira, orain izango dira 40 urte, eta gogoratu egingo dugu Bilbon, uholde ikaragarri bat izan zela, 1983an. Ez Bilbon bakarrik, Laudion eta hainbalekutan da Gipuzkoan ere bai, eta oso larria. 40 pertsona inguru hil ziren Gipuzkoa Bizkaia da Araban, eta 8 desagertu. Hori harin ahazten da. Baina garai hartan esan zen, kasualide bat izan da, tanta hotz bat eginda hor atmosferan, eta golpez, 2 egunez botatu hau guztia, kasualide bat, bai zera. Ez zen kasualide bat, zen zetorrenaren iragarpen bat. Eta zetorrena etorri da. Eta hori ari gara pairatzen orduan. Esan dut, hau oso serioa da. Da hemen planteatzen da, beraldiari aurre egiteko zer egin behar den, ur asko edan, eta bikarbonatoarekin larri bazaude, eta oso ondo, eta oina, apura barregure mandit, ez da, oina garbitzeko eta bainoaren ondoren dutxa erabiltzeko murriztapenak egin, apur bat barregarria edo negargarria da, esan dut, asunto asko ere sakonago eta serioagoa da. Hemen, katastrofe batera goaz, eta ja neurtua dago, aurten, datuak eman dituzte, urtearen zati honetan, erdi honetan, 60.000 persona gehiago hil dira beroagatik Europar Batasunean igaz baino. Datu bat, eta esan dute honek horrela jarraitzen badu, 5 edo 6 aldiz gehiago izango dira 40 urte barru. Eta gainera zuzenean, temperatura altuek eragiten diete langileei, ez da? Eta badibidez, igeltzeroek ezin izango dute bakarrik lan egin bero handiko guneetan, horrela adostu dute Komisio Obreras eta UGT sindikatuek, protokolo bat sinatu dute. Egia da momentuz bakarrik direla igeltzeroak, baina beste sektore batzuetara zabaldu daitezke neurri hauek. Beharrezkoak dira, azken aldian, ez? Pertsona horiek langileak dira, eta azkenean
bertan hiltzen badia edo bueno, bero kolpe bat sufritzeko arriskua baldin badute, neurriak hartu beharko dira, ez? Deskantsua, ura hartu, eta ezin bada euren lana egin, ezin da, ez? Eta azkenean, bai, metalgintzan badaz, fabrika batzutan, hartzen dute beste motatako, neurriak, ez? Adibidez, Aquarius mugagabea langile guztintzat, ez? Baina azkenean, beroaldi honetan, egoera oso latza da, eta gehien bat, esfortzuarekin eta egiten duten langileentzako, ez? Eta hori kontuan hartu beharko da. Azken honekin gaurko solasaldiari agur esan behar diogu, eskerrik asko Maialen Ferreira eta Carmelo Landa gurekin izateagatik, eta orain tarte bat eta jarraian eguneko albiste nagusiak Irati Jartren eskutik. Zer naiz ni